Kaixo eta ongitorri guztioi datuetatik tiraka saioaren atal berri batera. Gaurko honetan osasun kontuak izango ditugu hizpide. Zatzago esateko odol emateen inguruan egingo dizuegu berba izan ere, gure bailarekin lotuta bada datu deigarri xamarra. 5 urtetan 2008tik gaur egunera arte, 11,9 egin dute behera odol emateek debagoienean. Zergatik eman da beherakada hori? Ze ondorio ekar ditzake odol ematek behera egiteak? Galdera horiei erantzungo diegu datozen minutuetan, baina baita bestelakoei ere. Badakigu behin odola ateratakoan ze bide jarraitzen duen behar duenari heltzen zaionera arte? Galdera asko beti bezala eta lehenengo erantzunen bila kalera irtengo gara. Debagoien darrok, badugu odola emateko ohitura? Lehenengo galdera izango zen, ea zuk noizbait eman duzun odolik? Bai, biharra da bolako, ez? Ez, baina etxean bai emuten daue, aitzak eta amak, baina nik ez. Ze tatuaje bat inauen eta esate zabien tatuajeak itxen basauen ez dakizan badenboran ezin zauela odolik eman, eta orduan ja astu inauen eta ez dut emun. Igual loin berriro hasi bieko naz, pentsatzen, ze ja uste dut, ja iraungi dauela denbora hori itxoin biotena, eta orduan nabil berriro pentsatzen, ze irratixan eta dut esaten falta dala, ez, odola. Bai, duela gutxi gainera. Pentsatzen nuen mareatuko nintzela edorela, baina superondo portatu ziren eta zondo. Bai, organo eta odol emailea naiz. Kontua da orain Parkinsona daukadala eta ezin dudala eman. Nire gurasoak biak ematen dute, baina nik ez nahi zinez jun, ez dakit zerbaitik. Nos baitzen igual, baina txikinagoan nintzen nien. Aldanien lagundin bida jentiai, eta zimaz horregatik. Baitzen bai, emun dut. Lagunketako, beste batzuri, faltaitzen dauza. Datuak begiratuz gero eta odol emateen bilakaera, urteetan odol emateek izan duten bilakaera aztertzen jarrita, datu kezkagarri xamarrak ikusiko ditugu, batez ere debagoienarekin lotuta. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, 2020tik 2024 arteko bilakaera begiratuz gero, ikusiko dugu erkidegoan bilakaera hori gora beratsua izan dela. 2020an, pandemiaren urtean, 91.518 odol emate egin ziren, eta hurrengo urtean, ia 3.000 gehiago nola baitere, azken urteetako goia joaz. Eta 2024an apur bat gora egin zuten arren, orokorrean bilakaera negatiboa izan da. 3% jeitsi dira eta odol emateak Euskal Autonomia Erkidegoan azken 5 urteetan. Debagoienean aldiz, 2020 urtetik beherakada etengabea izan da, eta hortik hasieran esandako datua, 11,9 odol emateek gurean izan duten jaitsiera hain zuzen ere. Euskal Autonomia Erkidegoa baino, ia 4 aldiz handiagoa. Eta jaitsiera nabarmen horren arrazoia akaso, herrietako datuak begiratuta ikusiko dugu. Izan ere, debagoieneko herri guztietan egin du 5 urtetan behera odol emateen kopuruak guztitan bitan kenduta. Bergaran 13,5 egin dute gora, eta Antzuolan 5,8. Balantzaren bestaldean arrasate dago, odol ematen ia erdia galduz 5 urtetan. 605 odol ematetik 313 pasatu dira bertan. Jaitsiera beraz, azken urteetan herritarrek zergatik dela uste dute? Azken urteetan esan dizudan bezala, odol emaile kopuruak bere egin du. Zergatik dela uste duzu? Ideari bez. Jentiari falta egiten duzanean, orduan konturatuko diez, biadala, mutia. Nik uste ez dukula kontzientzia askorik bez, hori danik gauza bat odola ezin dela sortu, artifizialki, igual ez garela egon egoera baten, larri egon garena eta bi edoena odola eta ez dauela, edo ez dakitzu pixkat jakintza eta empatia mailagatik nik uste dut. Igual jende ez delako enbesta usartzen edo bilurra dakalako edo ez dakit. Suposatzen dute zerbait, pauta batzuko bete bidela odola muteko, ez dakit igual horregatik izango da, ez dakit. Oine, gaztik gutxi lehenauko moko zehaz zeukela, ez dakiz, hola gutxen bat. Kontzientzia falta. Gazte askori ez zaio gustatzen hori, odola ematea, ez dute beharrezko ikusten, eta nire ustez kontzientzia hori ez da hain garatuta.
Informazio falta. Zuk kalean egunerokoan entzuten duzuna entzuten duzu, baina benetako informazioa ez dago kalean, ulertzen duen jendearen gana jo behar duzu. Odolateratzeak egiten diren kamioietara joan eta galdetu. Badago jendea esaten duena medikamenturen bat hartzen baduzu ezin duzula eman, eta medikamentuaren arabera eman aldezakezu. Informazioa falta da. Euskal Autonomia Erkidegoan transfusio eta giza eunen Euskal Zentroa da odolematen kudeaketaz arduratzen dena eta gaurko saioan zehar bemailo gehiagotan joko dugu bertara egoeraren ikuspegi zabalago bat izateko. Hauxe esan digute esaterako azken urtetako odolematen bilakaeraz eta baita egoeraren larritasunaz ere. Egia esanez ezin dizut ziurtatu zergatik izan den hori, baina baita ere gelditu behar gea pasaden urtean odolemateak, odolemaileak eta odolemaile berriak handitu dira zenbakiak. Izan dugu urte batzuk pixkat jaitsi diela, ez dakit zergatik egia esanez, baina buelta eman diogu, pasaden urtean emaitza onak izan ditugu, eta horrekin gelditu berria. Eta azkenean gazteekin egin behar duguna da beraien gana joatea. Batzutan odolemaileak izaten direnak eta ja ohitura hori dazkatenak beraiek etortzen dira gure gana, baina nik uste gazteekin beraien gana joan behar gehala beraiek ardura hori hartzeko. Nik esango dizut, Espainia osoan momentu honetan gainera denok izan ditugu arazo hauek. Gehienak izan dira, beti Gabona pasa ondoren eta naiz eta urtarreian katarro pila bat daudela, gripea eta hori eta nabaritzen da jaitsia hori. Baina orokorrean izan da, Europan ere jaisten ari da odolematea. Zorionez, larrialdiak izaten ditugunean ez dira hain larriak. Jaisten dira errezerbak, baina oso gogorrak izango bazinen, azkenian ospitalean arazo handiak izango zuten, eta okerrena izango zen sendagiak erabakitzea, ea nork jaso dezaken odola edo ez. Egia esanez, odola jasotzea guztion ardura dela, edo guztion eskubidea barkatu, dela, baina ere nik pentsatzen dut guztion ardura izango zela odola ematea, odola jaso nahi baldin badugu. Noiz behin behar baldin badegu arazoiek ez egoteko. Ia denok eman dezakegu odola. 18 urte izan behar ditugu, 50 kilo pisatzea eta osasunez ondo egotea. Horrekin nahikoa da odola ematea. Gero gure medikukin edo gure sendagileak odolemaileari osasun galdeketa bat egiten dio, eta iaia gehienak eman dezakete. Batzuk igual gaixotasun bat izan duten, edo eta hoi ezin dio usten odola ematea, baina ez gaixoengatik, beraiengatik baizik. Nuria Patinori beste galdera bat ere egin diogu. Zer gertatzen da, ze ibilbide jarraitzen du odolak, behin eman eta behar duenari heldu bitartean? Odola hori Galdakaora juten da. Galdakaon transfusio zentrua dago, eta han jasotzen dute Euskal Herriko odol guztia. Bai jasotzen dute eta bai handik banatzen dute Euskal Herriko ospitale guztietara. Gure odola, gertatzen dana, odola ematen dugunean, ateratzen dugu odola, eta bai hiru tuboak gure odola aztertzeko. Jakin behar dugu, atera dugun odola ondo egon behar den, beste gaixoei transfunditzeko. Eta orduan, odola, poltsan dagona, juten da alde batetik, zatitzen den tokira, ze gure odolatik 3 osagai atera dezakegu, esan dugu bezala, globulo gorriak, plaketa eta plasma. Eta han, zatitzen dute eman dugun odola, zentrifuga batean sartzen dute, izaten da labadora bezala, bai? Sartzen duguan, eta egiten dugu zentrifugazioa, eta 3 osagai ateratzen ditu. Eta 3 osagai bakoitza leku ezberdinetara joten dira. Globulo gorriak hotzean mantendu behar ditugu, 4 graduko temperatura mantentzen da, eta han egoten da banatu arte. Gero, plaketak, plasma izoztuta mantentzen da, industriara bidaltzen ez dena, esan dizut, botika lortzeko industriara bidali behar ditugu, beraiek prozesu berezi batzuetan ateratzen dute botika horiek, eta beste plasma transfunditu behar dana izoztuta mantentzen da. Eta urtean gutxi gora bera irauten du. 40 gradu zero azpitiko temperatura mantentzen da. Eta plaketak, adibidez, 23 gradutan mantentzen dira, baina 5 egunean irauten dira.
Horregatik beti izaten dugu egunero odola jaso behar dugu plaketak izateko eta plaketak lortzeko, ze azkenian 5 egun oso gutxi dira. Eta gero beste aldetik atera ditugun tuboak juten dira laborategira. Eta analitika batzuk egiten dizkiote, ze analitika horiek egindak egon behar dira odola hori transfunditzeko. Orduan, aztertzen da orokorrean hepatitis B, hepatitis C, IESA, sifilisa, gero antigorputzak bai aztertzen dira, eta gero eta gehiago bidaiatzen dugun, bazkenean gaixotasun batzuk ere aztertzen dituzte, txagas, paludismo, lako gaixotasunak beste tokietan izaten dira, baina nola gero eta gehiago bidaiatzen dugun, azkenean hori ere aztertu behar da. Eta gero, ospitaleak deitzen dutenean, banatzen da, Galdakaotik banatzen da ospital guztietara. Galdakaotik bideratzen da beraz odola ospitaletara, eta horietan zehatzago esateko Debagoienekoan non eta nola kudeatzen den jakiteko, Araño joan da Goiatzarana lankidea. Aitziber Urrestarazu, kaixo. Kaixo. Tira, Galdakaotik ekartzen dizuete, odola, egunero nola ekartzen dute? Ez, egunero ez, beharren arabera. Egun guztiak ez dira igualak eta segun ze estoka daukagun, ekartzen digute, edo ez hori eskaera guk egiten dugu daukagunaren arabera. Galdakaotik ekartzen digute eta normalen transporte enpresa batek ekartzen digu. Daukagu hemen stok bat, eta hor, bete behar ditugu, segun ze odol mota dan, daukagu balore batzu. Igual gehien arabiltzen dana A positibo bat, eki behar ditugu 8 o 10 poltsa, egunero egon barra daude hemen. Segun grupoaren arabera, porque grupo guztiak ez daukate irtera berdina. Hori da, ez da, eta aipatu duzu, A positibo hori izaten da, gehien behar izaten dena? A positibo, 0 positibo dira, hemen gehiena erabiltzen dira, baina, bedaki jakingo dezu denen, 0 negatiboa da emaile unibertsala. Orduan hortik bai eukibarra daukagu beti, estokean desente, zati istripu bat edo zerbait balin badago, eukibarra dago, porque hori da transfunditzaiona edozein pertsonari probarik egin gabe, edo hori da behar da odola garrantzitsuena. Tokatzen den kasuetarako batez ere garrantzitsua da eskura izatea. Tira, esan dugu, Galdakaotik ekartzen dute, ospitalera nora heltzen da odola? Direktamente laborategira ekartzen dute. Gu transportistak ekartzen digu ona eta gu ja gestionatzen dugu odol hori. Guk, nortzuk zarete zuek, ze profesional aritzen zarete odolaren kudeaketa horretan? Normalen teknikariak eta fakultatiboak. Fakultatiboak astean zehar normalean beraiek egiten dute estoka begiratu eta eskatu, eta asteburu gauak menola 24 ordu garen, guk ere egiten dugu lan hori, baina berez, beraien lana da konprobatzea eta gurea gehien bat gero jasotakoan behar duten probak egitea. Daude, protokolo batzuk daude. Urgentziazko zerbitzua da? Bai. 24 orduz egoten da hemen norbait. Bai. Eta konta iguzu, zein da prozesua odola heltzen den momentutik, ez beste pauso jasotzen ditu momentu horretatik aurrera? Alde batetik da, odola iristen danean, balin bada prozesu arrunt batean, dala egunero estoka begiratu, odol hori iristen da ona, guk odol hori ateratzen dugu, etortzen da nebera batean, hotz nibelak edo beti eukibar ditu hori kontrol bat eramaten da aparatutxo batekin. Eta ze temperatura izaten da hori? Biti 8 edo, bueno, baina konstantia izan behar da. Orduan, odol hori iristen da, guk ateratzen dugu nebera hortatik, eta daukagu beste oskailu ontara sartzen dugu. Odol horiek aparatu honetan egiten diogu protokolo bat dauka, proba batzuk, ikusteko dena ondo dagoela, eta gero ja geratzen dira erreserbatuta bertan. Gero ja, bigarren prozesua izango zen, Barkatu, odola ondo dagoela diozunean, zer esan nahi duzu odola, baldintza egokietan dagoela bermatzeko prozesu bat jarraitzen duzu? Baldintza egokietan eta bat datorrela beraiek bihaldutako,
han CV, Galdakaon egiten dute beraien probak eta hori da oso ondo kontrolatuta, baina bazpare beti guk berriro egin behar dizkiogu proba batzu. Informazioa eta odola bat datozuela ziurtatzeko. Hori da. Ados, eta hori izango litzateke pixka bat, helen da bizeko urrats horretan egiten duzuena, eta bigarrena izango litzateke? Ja, izango zen, odolo hau, reserbatuta dagoen odolo hori, paziente bateri ipintzea edo erreserbatzea. Hori da, medikuak eskatu behar digu petizio bat, esanez, nola pertsona horrek behar duen transfusio bat. Orduan guk hartzen dugu erreserbatutako odolori eta egiten dugu proba gurutzatu batzuk, pazientearen odola eta hemen dagoen odolori gurutzatu. Eta dena ondo balin badagoia geratuko zen erreserbatuta. Hori da, esango dugu rutina moduan. Gero ja urgentzie bat danean gauza aldatu egiten da. Tira, ohiko kasuetarako, normaltasun baterako hortaz, ze aipatu duzune modu horretan egiten duzuelan, eta gurutzaketa horiek hemen atzean ikusten dugune aparatu honetan egiten dituzu, ezta? Guadiana aparatu honetan egiten dira. Hor daude baita protokolizatutako proba batzuk, eta hori egiten da. Eta zertarako erabiltzen da nagusiki odola? Aipatu dituzu kasuistika ezberdinak, ezta? Bai, hori dauzkagu kasu desberdinak. Adibidez daukagu istripu larriak, hori izaten dira urgentzitako kasuak, gero kontatuko dugu nola dijoan. Gero dago, beste kasua dela kirofano programatuak, ebakuntza programatuak, normalean ebakuntza horietan ez da askotan transfunditzen. Esaten dira, belaunak, aldakak, eta gero daukagu ebakuntza larriak, momentuan eskatzen dizuena hemorragi bat, edolako gauzak, horiek bai programatuak izan arren, azkar irten barzaio, eman barzaio irteera. Eta gero ja, daukagu kasu gehiena transfunditzen dena, diela anemiak eta hematologiko gaixotasunak. Horiek bai programatuak dare, eta horiek normalen etortzen die bezperatik, eta egiten zaie probak eta hori aurretik. Orduan kasu horietan erresa edo guretzako die programatuak eta ja bere odola eskatuta eta dena erresa. Programatuta dauden kasuetarako jokatzeko modua bat da, baina lehen aipatzen zenuen ez da, batzuetan azkar jokatu behar izaten da urgentziak sortzen diren kasuetan, edo aurre ikuspenak apurtzen diren kasuetan, halako kasuetan zeintzu dira jarraibideak, nola egiten duzuen? Normalean, istripuak edo hemorragia agudo bat etortzen dena urgentzitatik, egin behar duguna da, medikoak eskatzen du zerbait, deitzen diogu desesperadak edo urgentzi larriko poltsak. Orduan, guk eskaintzen diogu zero negatiboa dela, emaile unibertsala. Eta beraiek eramaten dituzte poltsak probarik egin gabe printzipioz, oso urgenteak baldin badira. Gero ja, daukatenen behaie pazientea estabilizatuago, edo behatzen digute odola, eta orduan gero egiten dugu guk proba guztiak, beste guztiekin bezala, baina egiten da gero. Beraien poltsa beti zero negatiboa da eman behar duguna hasierako momentu larri horietan, ezta? Hori da. Eta gertatu izan zaizue, noizbait odolbankuak emaila baxuagoan egon eta behar beste odol jasotzerik ez izatea? Ez, sortez, nahi behintzat ez zait gertatu inoiz. Normalen oso kontrolatuta daukagu hori ez gertatzeko. Orduan, pentsa etortzen dela urgentzi bat, odola asko galtzen duela, printzipioz bi poltsaka sartzen zaio, ezin da ere gehi. Orduan ematen digu denbora, Galdakora, odol gehiago eskatzea ez gehatzeko ezer gabe. Orduan normalen, zaila da, izan barko zen ja, istripu larri bat, baino pertsona askokoa, eta nik uste kasu horietan emergentzietatik egiten dutela bideratu ospitale desberdinetara. Hori da kasu bat egiten dena beti bideratu ospital desberdinetara, hori ez gertatzeko. Izan ere hori gertatzeak ondorio oso larriak izango dituzke, ezta? Badakigu denok ze ondorio izan ditzake. Eta ez zaizu inoiz halakorik tokatu, diozun moduan balakoetan bestera batetara jokatzen duzu. Odoli gabe geratu geralako ez da gertatu. Momentu honetan adibidez, hozkailu honetan, zenbat litro odol egon daitezke? Zenbat poltsa dauzkagun? Alde batetik daude erreserba gabeko odolak, ez dakitze esango nizuke 25 poltsa, eta gero daude aparte erreserbatuta ja. Baina horiek estok barruan ez ditugu sartzen. Erreserbatuta daudenak dira, ja esan dizuna medikoak eskatu dituen erreserba
transfusiorako erreserbak. Ba hori, gutxi gora bera, 25 poltsa edo, ez dakit. Eta, odola jasotzen duzuen momentutik, zenbat denbora izan dezakezu hemen hozkailuan? Badauka, iraungitze datarik? Bai, odola dator iraungitze datarekin. Osea, hori beraiek ja handikan ekartzen digute kaduzidade datarekin. Egunen baten hartzaile izateak laguntzen du, etorkizun batean emaile izaten beti ere baldintzak betetzen baldin baditu? Bueno, gauza da, normalean jasotzen dutenek izaten dira pertsona helduagoak edo gaixoak. Eta ez da hain erresa beraiek emaile bezala gero jokatzea. Orduan, horregaitik da garrantzitsua gaztetan izatea emaile eta kontzientzia hori edukitzea eman behar dugula odola. Odol gutxi da, osea, dago urteko sasoi askotan odol falta izaten da. Adibidez, oporrak eta bai egiten dituzte kanpainak odol emaileak jasotzeko, orduan bai da oso garrantzitsua da. Kontzientzia gehiago izan beharko genuke. Bai, gaztetan sobre todo, bai. Eozainak behar izan dezakegulako, gu gauk ez bada inguruko norbaitek. Karo, eta askotan izaten izan beharko zen modu altruistan eman beharko genuke, ez pentsatzen guk egunen baten beharko genukela, baino bai, falta behar da. Ados, baitze behar urrestarazu, eskerrik asko. Bueno, zuei, esker mila. Entzun berri dugu gazteak odola ematera animatzearen beharraz berba egiten Garazi Urrestarazu eta zentzu berean hitz egin digu lehenago ere Nuria Patinok. Eta horrekin lotutako datuak ere baditugu zuei eskaintzeko odol emaile berrien inguruko datuak hain zuzen ere. Euskal Autonomia Erkidegoan odol emaile berrien kopuruak 2021ean jo zuen goia eta gerora beheraginarren 2024an apur bat gora egin zuten bertan odol emaile berriek lehen aldiz odola eman zutenek. Eta ikusten duzuen moduan, Debagoienean ere bilakaera nahiko antzerakoa izan da, 2021ean egon zen odol emaile berri gehien eta ordutik urtero 100 bueltan mantendu izan da kopuru hori. Bada azken urteetan odola ematera lehen aldiz animatu den bergarar bat izango dugu bidelagun datozen minutuetan Irati Azkarate da bera. 22 urte ditu eta 2022an eman zuen odola lehen aldiz. Hasi nintzen odola ematen 2022an eta hortik aurrera 8 aldiz edo joango nintzen. Ze behin odola eman da gero itxen biozu berriz emateko 3 hilabete. Orduan 8 aldiz edo joango nintzen. Lagun batekin geratu nintzen eta esan zoztan bera odola ematera joan zala. Eta anima usostan berakin jutera. Orduan, berakin junitzen lehenengo aldiz, eta hortik aurrera gero bakarri junez. Etxean bakarra naiz, eta lagun batzuk ematen dabe, inguruan hori lagun batzuk, bestela ez dute ezagutzen jendia. Hasieran jute zanean, itxotzue proba batzuk, baten zinua hartu eta. Gero pasatzeza beste gela batera, galdera batzuk itxotzue, adibidez gaixorik egon baza, ea antibiotiko hartu dozun edo ez. Eta gero, galdera danak erantzun da, jute zaila odola ematera. Eta odola emata gero, hori daukazu pintxua eta arixa jateko, eta erateko. Eta gero ja, ondo zarenean guztiz, altzagun. Ikuste dut biharrezkoa dela, eta bai, hemen inguruan biharrezkoa dela, eta jendeai laguntzeko oso ideia hona dela. Animatzen dut jendea odola ematera, azkenean biharra dagolako, eta jende asko lagundu aljatulako, eta animatzeko ideia bat, adibidez, hori momentu bat dala, ez dala gaizki pasatzen, eta gero pintxua eta edarixa daukazula, eta kauza hon bat egaitxi dela. Orduan, bai, animatzen dut jendea. Orain arte odola emateaz egin dizuegu berba, orain jarri dezagun fokua beste aldean, odola hartzean, jasotzean. Aitxauki dut operoten dala gutxi eta bai, biherri izan dago eta gainera gara gu, hau odola raro hori dauko bena, guk da nahi emun geikena, baina guri ezin duzkuna inok emun baizik eta guriek. Eta horregatik, ez dakitzu dokot buruan esaten, ostra, gu justo gara berezitsuak. Ez dakitzu eta igual emun bieko nauke, segero ni biotenean, ba inok pertsona gutxik emun ahal izango duzten niri. Orduan, aitxauki dut dela gutxi odola hartzen. Nik beharri izan nun ebakuntza baterako, eta nire familiar batena jarri zidaten, eta hori. Nire zenarrak, giltzorun bat kendu zioten eta behar izan zuen. Orain zure odola ateratzen dizut eta berriz ere sartu. Neudak itxetela ez, momentu ez, neudak itxetela. Odola jaso izan dutenen edo jaso behar izaten dutenen inguruko datuak ere baditugu.
Erkidegoan egunero odola jasotzea da 200 pertsonaren bizi tratamendurako beharrezkoak diren osagaiak eta sendagaiak lortzeko modu bakarra. Eta beste datu bat kasunetan beste 100%. Azken 2 urtetan 16,6 igo da erkidegoan odola jaso duten pertsonen kopurua. Dena den honezkero denok dakigu edozeinek ezin duela edozein pertsonaren odola jaso izan ere 8 odol mota daude eta horien artean badira bateragarritasunarekin lotutako aldeak. Erkidegoan 0 positibo da odol mota ohikoena herritarren artean, ia 29% mota hori du. Hurrengo ohikoena A positiboa da 30%. Beste muturrean daude B negatibo 1,1%arekin eta AB negatibo 0,5%arekin. Eta odola jasotzeko orduan, mota batzutako odola duten pertsonak beste mota batzutakoak baino zorte gehiago dutela esan daiteke. Horren adibide, ikusten ari zareten taula. 0 negatibo motako odola dutenek edozeini eman diezaiokete odola eta alderantziz bakarrik 0 negatibo motako odola jaso dezakete. Beste aldean, AB positibo motako odola dutenak daude, edozeinen odola jaso dezaketelako hauek. Eta taula hau berau aprobetxatuko dugu hurrengo gaiaz plasmaz berba egiteko. Odolaren osagaietako bat da plasma eta kasu honetan bateragarritasunarekin lotuta badago ezberdintasunik. Izan ere, kasu honetan, plasmaren kasuan, AB positibo odol mota dutenek edozeini emanen diezaiokete plasma. Izan ere, bai, duela urte batzuetatik ona, plasma ere eman daiteke gurean. Ideia bat egiteko, plasma da gure gorputzan dagoen likido. Eta plasman barruan daude globulo gorriak, plaketak, globulo zuriak, han daude. Orduan, guk plasma hontan, baiz eta globulo gorriak, plaketak, globulo zuriak, proteinak, esan dizun bezala, daude. Eta egiten duguna da, plasma hordatik ateratzen dugunean, gu plasma hori erabili dezakegu. Erredura handietan, adibidez, erredurak handiak dazkatenak likidoa behar dute bere eunak sendatzeko. Eta gero daude, adibidez, gure beharrak ateratzen dugun plasmatik ospitalera eramateko betetzen ditugu. Baina gero daude, plasmatik lortzen ditugun botikak, proteina horiek, botikak egiteko, gelditzen gea 150an beharrak azetzeko. Jendea plasma batera etortzen denean, ezagutzen da odola ematen duen bezala, baina gertatzen dena da, makina hori ateratzen du 150 zentilitro odola, zentrifugatzen du, bapatian, zentrifugatzen du, alde batetik plasma hartzen du, eta gelditzen den odola berriro sartzen dio emaileari. Orduan, prozesua izaten da pixka luzeagoa, odola eman baino gehiago, 40 minutukoa, gutxi gora bera, eta hartzen ditugu ia 700 mililitro plasma ateraketa batetik. Orduan, pixka luzeagoa da, ziklikoa da, orduan, jasotzen dugu plasma, baina odola berriro bueltatzen diogu emaileari. Adibidez, lortzen dugu immunoglobulinak, globulinak, koagulazio faktoreak, adibidez, koagulazio faktoreak erabiltzen dira gaixotasun hemofilia, gaixotasuna, koagulazio faktoreak behar ditu. Orduan, gaixo horiek denbora guztian tratamendu hori behar dute. Orduan, plasmatik bakarrik lortu dezakegu. Ateratze batetara juten gea plasma makinarekin, adibidez arrasaten, eta jendea ikusten du, odola ematea juten bat, ikusten dut ezaten du, baina hori zer da? Esplikatzen diogu zertako da eta jendea animatzen da plasma emateko. Gertatzen dena da, nola prozesua luzeagoa den, azkenean hitzorduarekin jun behar dute olako gauzak egiteko. Baina jendea animatzen da plasma ematea. Iritsi gara, gaurko saioaren bukaerara eta gaur esandakoak laburtza aldera, esan azken urteetan odol ematen bilakaera gora beratsua izan den arren, odola behar dutenen kopurua goraka egiten ari dela. Badugu zer pentsatu. Hurrengora arte.